Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Idurre Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, eguerdion. Eguerdion zuei ere. Durangoko azoka amaitu berritan ere galdetu behar dizugu, lehenik eta behin, ez nolako balorazioa egiten duzu aurtengoaz? Nik nerea egingo dut, hau da nik ikusi dudana, eta egia esan aurten ez naiz asko ibili, asteazkenean izan nintzen, baina lan kontuekin lotuta ibili nintzen, orduan ikusmiran ibiltzeko nahi baina denbora gutxiagorekin. Baina, entzun dudanez, ikusi dudanez, etxekoak ere izan dira eta jendetza, giro ederra. Eta gainera, espazio bat berreskuratzearen sentsazioa, pandemia osteko aje luze honetan, berriro ere jendetsu eta plazan bagarela adierazteko gogoz nik uste dut. Eta euskara eta euskal kultura ere ausputzeko, modu bat. Hori da, eta nolabait elkarrekin egoteak, aritzeak, ematen dio, beste indar bat, jardunari. Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi, hartu duzu Paul Bilbaoren lekukoa, hemendik aurrera zu arituko zara Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi gisa, emakumea zara. Honek ere, ziklo aldaketa ekarriko du? Egia esan, azken egunetan asko ari nahi zentzuten, ziklo aldaketaren ideia, eta hainbatetan esan dut eta errepikatuko dut, errepikatzea importantea dela iruditzen zait. Ziklo aldaketak ez dira egun batetik bestera gertatzen, eta uste dut Euskalgintza ere aspalditxoan ari dela bere burua berpentsatzen, ikusten mundua asko aldatu dela azken denboretan, Euskal Herria ere bai, eta nolabait hortara egokitzeko lan bat egiten. Lan sakon bat esango nuke gainera Euskalgintza bera ere askotarikoa da, orduan askotariko horren barruan, esparru desberdinetatik, datoz gogoeta eta diskurso eta praktika berri diferenteak. Baina ziklo horren barruan, hau da, barrutik, lehengoan kargu hartze ekitaldeko hitzartzean esaten nuen, ondoko korronteak, itsaslasterrak izaten direla, benetako aldaketak ekartzen dituztenak, eta itsaslaster horretan egon den gogoetetako bat nik uste dut badela Euskalgintzan, jendarteko beste arlo guztietan bezala, sexu genero sistemaren ikuspegitik beste begiratu bat ere behartzela, edo berrikusi behartzirela praktika batzuk. Orduan, ez dut uste nirekin eta zehazki emakumea naizelako erabat ziklo berri bat hasiko denik, baina bai aldaketa batzuk, sakoneko aldaketa batzuk Euskalgintzan ere gertatzen ari direla, eta nik nire ikuspegi feministatik ere, emakume izateaz gain feminista ere banaizelako, saiatuko naiz aldaketatxo horiek bultzatzen. Bai, esaten nuen batez ere zure ibilbidea ikusita ekarpenak egin dituzulako Euskalgintzan eta feminismoaren gurutzaketa horretan eta aliantzaen eraketan, bata bestea gabe ulertu daiteke zure ustez? Euskalgintza eta feminismoa esan nahi duzu, jende asko ulertzen ditu, badago jendea feminismoa ulertzen duena, baita Euskal Herrian ere Euskalgintzari lotu gabe, eta zilegi da, feminismoa ere askotarikoa delako, eta badago Euskalgintzaren parte bat ere, feminismoarena ez duena hain argi ikusten, eta hori ere zilegi da. Baina niretzako bien baturak konfluentzia oso interesgarri bat sortzen dute. Lore Agirrerekin batera aztertu dute gai hau, hizkuntza eta genero hizkuntza praktikak eta sexu genero sistema nola gurutzatzen diren, eta gure ikuspegitik behintzat edo gure azterketatik ondorioetako bat bada, sexu genero sistemak menderakuntzarako erabiltzen dituen mekanismoak eta hizkuntzen auzian, hizkuntza hegemonikoek beste batzuk menpean hartzeko erabiltzen dituztenak oso antzerakoak direla, eta beraz hortik askatzeko edo eraldaketa prozesuak sortzeko mekanismoak ere oso antzekoak izan daitezkela. Gertatzen da, hizkuntza gatazkarekin, hizkuntza auziarekin eta feminismoarekin, baina gertatzen da baita ere
gure botere sistema komplexu honetan, menderakuntza egoeran dauden beste hainbat egoerarekin, ezta? Eragileen arteko harremanak ehuntzea da dena den azken urteetako helburu nagusia Euskalgintzaren Kontseiluarentzat, batuz aldatu dinamika ospotu zenuten iaz, zenolako jarraipena izango du honek? Bueno, batuz aldatu justu martxan dago, ezta? Oraintsu hilabete dela gutxi gora bera sortu zen batuz aldatu dinamika horren talde eragilea. Bueno, pixka bat ez dakienarentzako uler dezan, batuz aldatu dinamika, kontseiluak bultzatutako dinamika bat da. Nolabait eragile, euskalgintzako eragileak, baina baita ere euskalgintzatik kanpoko eragileak euskararen biziberritze honetara ekartzeko hiru zutoin esan dezagun dauzkala, batetik adostasuna eta bestetik ezagutzaren unibertsalizazioa eta hirugarren oina edo litzateke euskaldunontzako erabilera eremu erosoak sortzea, edo bestera batera esan da niri gustatzen zait esatea, euskaldunentzako bizitza bizigarriak nolabait eratzea. Orduan, hor eragile asko daude, duela urte bete egin zen dinamika beraren aurkezpena eta osotasun horren lehendabiziko ehuntzea, eta orain azken prozesua da hortik talde eragile bat sortu dela. Eta askotariko eragileak esate baterako Atletik Fundazioa dago bertan, baina gutun soziala ere bertan dago, LGTBI mugimendua dago, Mondragon Korporazioa dago, hau da, euskal gizarteko oso tankera desberdinetako eragileak daude elkarrekin, eta hori da importantea. Zergatik uste duzu dela garrantzitsua eragin arteko batuketa hori? Batzutan zalantzan jartzen den arren, euskal gizartean euskararen biziberritze prozesuarekiko adostasun handi xamarra dagoelako. Batzutan gero nolabait maila politikora edo ez politika esaten diogun eremu horretara eramatea kostatzen den adostasuna esan nahi dut, ezta. Orduan, nolabait gerora neurri politiko zehatzak ekartzeko eta benetan sendoak izan daitezen, ekimen soziala, sustar sozial, jendartean ondo errotuta egoteare importantea da, geroko politikak indartsuago izan daitezen. Eta bultzagarri izan daitezen, batzutan politikari eta agintarientzat ere. Uste duzu hildo horretatik erabaki politikoetan gizarte eragileek beharaina pisua dutela? Orokorrean, bueno, Idurre Eskizabelen ustez ez. Nik uste dut, nolabait, eta ez Euskal Herria bakarrik, munduari begira jarrita, politika egiteko moduek zerbait badute faltan dela, eragiletza sozial hori, jendartea bera, behar beste ordezkatzea, ezta? Horregatik aipatu izan duzu erakunde publikoetatik edo eta politika publikoetatik at izan behar duela garrantzia hizkuntza politikak? Bueno, ideia gehiago da nolabait politika esaten diogun alderdien joko horretatik kanpo edo hauteskunde zikloek determinatzen dituzten politika egiteko modu horietatik kanpo. Alderantziz, nik uste dut euskararen biziberritzeak momentu honetan behar duena politika publikoak direla, politika publiko sendoak, baina nolabait aterako ditugunak alderdien eremu horretatik eta interes orokorrera. Begira, jarriko ditugunak epe luzekoak izan daitezela, horregatik esaten dut eta esaten dugu, hauteskunde zikloetatik kanpo, eta uste dut hori dela benetan, euskararen biziberritzea eraldaketa sozialeko prozesu bat da, eta eraldaketa sozialeko prozesuak baldin eta jendartean adostuta baldin badago, ardatzekoak direla, epe luzera pentsatu behar dira, eta etor daitezken erresistentziei egiteko, zer aldaketa prozesu guztiek ekartzen dituzte eurekin erresistentziak ere, sendotasunez aritu behar da, eta sendotasun hori oinarri zabal bat eukitzeak
asko ematen du. Hortxe ditugu gaur eguneko hainbat adibide, ez? Esaterako hezkuntza legea, baita ere administrazio publikorako berriki Euskalgintzaren kontseiluak sindikatuekin egindako dekretu hori, ezta? Bai, hori da, ez? Batzuetan ematen du euskara, eta batzuetan hala gertatzen da, segun gauzak nola aurkezten diren, nola kontatzen diren, nola esaten diren, batzuetan ematen du euskara liskarrerako gaia dela, ez? Baina gero bestalde, zu jarri dituzun bi adibide horiek erakusten digute baita adostasun handirako bidea izan daitekela, ezta? Elkarrizketa honetan zehar batez ere autonomia erkidegoaz ari gara orain artekoan, ezta? Eta autonomia erkidegoan momentu honetan eztabaida soziopolitiko handienetako bat hezkuntzaren gainean daukagu, ez? Hezkuntza lege berriaren gainean. Hain justu, Kontseiluak hizkuntzaren gainean egindako proposamena izan da, nolabait, azken hilabeteotan ekarpenak, bai alderdiko politikoetatik eta bai eragile soziopolitikoetatik ekarpenak egiten jasotzen ari den une honetan, kontsentsu zabalena daukana, ez? Beste arlo batzutan elkarrekin ados jarri ezinik dauden eragileak ere, Kontseiluaren proposamen horretan hizkuntza oinarri duena, hau da, euskararen ezagutza unibertsalizatzea eta bermatzea, ados daude eragile horiek guztiak. Administrazio publikoko dekretuarekin ere antzera, gehiengo sindikalaren babesa dauka, ez, Kontseiluaren proposamenak. Beraz, adostasun batzuk egon badaude. Kezka nagusienetakoa ere badelako, ez? Ezagutzak gora egiten duen arren, erabilerak ez doala, edo erabilera ez doala eskutik, ezta? Zer gertatzen den horrekin, eta horrekin lotuta galdetu nahi genizun ere, zenolako lotura duen, ez? Politika publiko jakin batzuk egitea erabilerarekin gerora. Bueno, hor nik uste dut, hor galdera ikurre handi bat denok daukagula, ziuraski orain ari garelako ohartzen, ze orain erreza da esatea, ez? Ze gaizki kalkulatu zen bere garaian, ez? Egin zeanean ekuazio hori ezagutza handitu ala, erabilera ere berez etorriko da. Ikusi dugu ezetz, ez? Diseinu hori ez dela egiazkoa, ez dela eragingarria izan, eta pentsatu behar da. Nik uste dut, eta gainera, gero eta gaur egungo Euskal Herriko ume eta gaztetxo eta gazteek, ez da bakarrik diglosia gaztelerarekin edo frantsesarekin daukatela. Inglesaren presentziare oso handia da. Eta ez da, hizkuntza kurrikular baten moduan, hau da, nolabait bizitzan aurrera egiteko, edo gehiago jakiteko, edo etorkizunerako proiekziorako, edo ez da, gure garaian ere bazeukan, bere zentzua, momentu batzutan inglesak, musikarekin lotuta eta, baina gaur egun hori guztia gainditzen du, eta gazte gehienentzako, benetan zentzua daukan eta beren bizitzetan txertatuta daukaten hizkuntza bat da, ez? Gorputzean eta gorpuztuta daukaten hizkuntza bat, bizipen bat da. Orduan, hizkuntzek erabiltzeko motiboak behar dituzte. Eta motiboak etortzen dira, batzutan, zentzu materialago edo praktiko edo funtzionalago batetik, baina ez da bakarra. Euskarari gaur egungo testu inguruan nekez gertatuko zaio oso testu inguru eta leku zehatzetan ez bada behar horretatik etortzea erabilera. Baina hortaz aparte, balio simbolikoak, emozionalak, bizipenarenak, hunkidurarenak, identitatearenak ere, hau da, nola lotzen garen hizkuntza desberdinekin horrek ere eragin handia dauka hizkuntzak hautatzerakoan. Oso urrutira joan gabe, hemen 70, 80koetan asko ikusi genuen, ez?
hainbat jendek egin zuen prozesua, nolabait gazteleratik abiatu eta euskaldun bizitzera eta euskaraz ardaztera, ez? Beren burua euskaraz egitera. Horretz zegoen motibo praktiko, funtzional eta alakorik kasu gehienetan, baizik eta nolabait beren buruari eta inkluso beren buruaren bidez munduari beste esanahi bat emateko gogoa zegoen. Orduan, nik oso premiazkoa ikusten dut aurrera begira eta erabileran eragin nahi bada euskara esanahi, balio, prestigio, erreferente, hoiez guztiez jaztea, ezta? Horregatik, kontseiluak hezkuntza legeari dagokiola osatutako agiri edo adostasunerako edo oinarrietarako proposamen horretan, batetik badago hizkuntza bera, hizkuntza beraz jabetzeko, hau da, egiaz ezagutza on batera iristeko eskubidea ematea Euskal Herritar guztiei, orain beren ikasketa prozesua hasiko duten neskato eta mutiko guztiei, baina baita ere badauka bigarren parte bat hizkuntzari zentzua ematen diona. Hau da, kultur erreferenteen zorua edo jarriko diona, ezta? Eta hori hezkuntzan landu behar da, importantea da, oso importantea da hezkuntzan lantzea, baina astialdiko eremu askotan landu behar da baita ere, gero eta gehiago denok nolabait pantalla baten bidez bizi garen garai hauetan, ezta? Eta helduekin ere lan egin beharreko kontu bat, ez? Soilik belenaldi berriekin ikusi dugulako esaterako administrazio publikoan gertatu dena, ez? Euskara eskakizunekin, zenbatetan batzuek pentsatzen duten ez dela beharrezkoa, ez? Euskara jakitea edo euskara mintzatzea administrazio publikoan ere. Bai, gainera hor ikusten ari gara gauza bat, batzutan joera dugu, ez, hizkuntze auzi hauek guztiak norbanakoen kontua balira begira ikustekoa edo behatzekoa, eta praktika sozial orokorrari oso lotuta daude, ezta. Orduan, gauza bat da, hainbat jendek pentsa dezakena edo senti dezakena, bere ez ezagutza horretatik abiatuta, desabantailan sentitzen delako, ez? Bueno, beste bizimoduko beste hainbat arlotan, ez? Haserretzen gara jartzen dizkiguten baldintzekin, ezta? Hori gauza bat da, baina gero beste gauza bat da horri zoru kolektiboan eta nolabait diskurso nagusietan eta egiten zaion irakurketa. Eta horretan oso kaltegarria da azken aldian gertatzen ari den Espainiako botere judizialaren oldarraldi hori guztia, ezta? Ze nolabait gainera Eusko Legebiltzarrak, hau da, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako herritarren borondatearen isla den erakundeak onartutako araudiak hankaz gora jartzen ari da, ez? Horrek oso gutxi laguntzen du, gutxiagotasun egoera horretan dagoen hizkuntza bati, eta gutxiagotasun egoera hori hainbatetan bizi dugun herritar multzo handi bati, bestelako balio eta erabilerarako praktikak ematen, ez? Erabilerarako bultzada hori emateko ere sortu zen Euskaraldia, berriki ere amaitu dela aurtengo edizioa. Zein punturaino bultzatu dezake erabilera horrelako ekimenek zure ustez? Nire ustez, Euskaraldia ekimen interesgarria da, esan nahi dut. Bere abiaburuko ikuspegian badagoelako nolabait praktika individual bat, norberak egiten duen ariketa bat, interpelatzen duena gainera, ezta? Begira, ni hau bizi naiz, euskaraz egin nahi dut nire bizimodua, baina zuk ere nerekin parte hartzea behar dut, elkarrizketa honetan, zuk laguntzez badidazu, edo zuk eragotz diezadazuke, nik nire bizi praktika hau aurrera eramatea, eta belarri prestaren figura ere interesgarria da.
alde horretatik. Orduan, interesgarria da baita ere, badaukalako dimensio kolektibo bat, hau da, elkarrekin egiten dugulako, ez? Eta nolabait, bakoitzak egunerokoan sortzen digun deserosotasun hori, halako, ez? Euskaran ardaztuta bizitze horrek, kolektiboki aritzeak laguntzen du horretan. Hor gertatzen dena da batzutan, halakoak bihurtzen direla, edo bihur daitezkela, azkenean berriro norbanakoen ekimenaren gainean geratzen den zerbait, ez? Dimensio kolektibo hori apaldu egin daitekela, baldin eta eguneroko politika publikoek jario diskursibo guztiak, zer esaten den euskarari buruz, ze benetan araugintza egiten denean, bizikidetzaren araugintza araua jartzen direnean, gure paisaia linguistikoa arautzen denean edo ez denean arautzen, edabideetatik jasotzen dena denean, nolabait bakoitzak ariketa hori egiteko behar duen bultzada motiboa apaltzea, ezta. Orduan ikuste dut ariketa interesgarria da, baina behar du oso kontestu egoki bat landu behar dena, lantzen saiatzen direna, baina behar bada sendoago landu behar dena, benetan ariketa eragingarri izan dadin, ez? Ardezan zabaltasun handi bat. Euskaraldiaren egun horietan behintzat, Euskaldunok bizi dugun edo pairatzen dugun estres linguistiko hori apaltzen dela esan daiteke, ezta? Baina gero urtean zehar ikusten dugu zen nolako egoerak bizi behar ditugu. Zuk ez duzu horrek baldintzatzen duela gero erabilera? Nik uste dut baietz, ez? Algo askotan aipatu dut, eta oso neuretik da, baina uste dut besteengan ere behin baino gehiagotan, sumatu dudala auzi bera edo ez da. Ni nire bizi moduko oso egoera gutxitan sentitzen naiz inposatzailea, ez da. Ez dut nire burua, norbait inposatzailetzat. Nahiz eta izan ditzakedan motiboak, irakasle izan naizen enean, eta hor nolabait zuk arautzen duzu, edo zuk agintzen duzu talde baten gainean, eta inkluso pertsona batzuen etorkizunaren gainean ere badaukazu zer esana, ez da. Edo, guraso naizen enean ere, naiz inposatzaile, behin baino gehiagotan ere praktiketan. Baina, benetan nire buruaz inposatzaile sentimena bakarrik izaten dut euskararen ezagutza, baina guztiz bermatuta ez dagoen eremu batean euskaraz egiten dudanean. Ez da, hor sortzen zait, zertarako, molestatu egingo dut, nire kapritxo bat ote da, ez olako barne mekanismo bat, nahiz eta nire arrazoiak, eta ez asko pentsatu dut honi buruz, euskaldun gehienok bezala, eta orduan arrazoiak esaten dit, ez da hori, baina hor dago, ez, beti ar hori, ez, eta estres linguistikoa nik uste dut parte handi batean hori dela, ez, batetik sentitzen dugun deserosotasuna, beti aurre egin behar horretan, eta gero ez dugula ahaztu behar, hori da, hizkuntza gutxiagotu bateko hiztunak garela, botere harremanek mediatzen dutela azken guztian praktika sozial guztietan, eta arlo honetan, euskaraz garenok, ez gaude, botere menpean gaudela, ez da? Eta horrek menpean aritzeak eta luzez aritzeak sortzen ditu besteak beste konplexuak, subalternitate jokaerak, eta estres asko. Oso txertatuta dagoen pentsamendu bat da hori, ez da, Euskal Gizartean. Aintzat hartuta gainera, Euskal Herri osoan ez dela Euskara ofiziala, ez? Leku batetik bestera nola datzen den egoera ere. Bai, hori da. Orain arte iaia Arabat, Bizkaia, Gipuzkoa aritu gara, ez da, baina esan nahi dut, egoerarik
onena daukan eremuaz, ez? Ofizialtasun estatusa dauka Euskarak autonomia erkidegoan, baina Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian hori ere ez, ezta? Nafarroan zonifikazioa dago, hiru eremu, hiru araudi euskararentzako eta injustizia hortik bertatik abiatzen da, ezta? Nafarroako euskaldunentzat. Eta gero Ipar Euskal Herria dago, Lapurdi, Baxenabar eta Zuberoa, egia da, azken urtetako erakunde instituzionalizazioaren bidez, etorri dela gutxieneko politika publiko batzuk egiteko aukera, ez? Nolabait euskararen biziberritzeko politikan zertxobait jarduteko aukera, ezta? Baina Frantzian ere ikusten duguna da, Espainiako estatuan ikusten dugunaren pareko gauza bat, ezta? Nolabait urratsa aurrera egin ala, segituan etortzen dela kontrako alto emate hori ez, eta han ere botere judizialaren bidez etortzen dela askotan. Orduan, konplexua da, askotarikoa da Euskal Herriaren barruan ere egoera, eta gero gainera ez daztu behar, eremuetako bakoitzak nolabait urte asko, hamarkada luzeak daramatzala bakoitzak bere arazo eta zailtasunekin bizitzen aurre egiten, eta orduan dinamika diferenteak sortzen direla euskararen biziberritze prozesuarekiko ere, ezta? Eta gainera ez daztu behar beste gauza bat, aldeko edo biziberritzeko politika publikoak ez egiteaz gain, kontrakoak egin direla eta egiten direla. Beraz, baukagu zer egina. Dena den, Euskalgintzaren Kontseiluak 25 urte bete berri ditu, Durangon sortu zen tokian bertan ospatu zenuten mende laurden hori. Uste duzu zenolako aurrera pausoak eman dira azken 25 urte hauetan, zintzuk nabarmenduko zenituzke? Nik uste dut zaila da, niretzako behintzat ez da ariketa erreza izaten, zein aurrera pauso, zein... Nik uste dut alde batetik gauza bat aitortu behar dela, eta da euskara eta euskaldunok, euskaliztunok eta euskaltzaleok adibidez, teknologiaren bidez etorri den aldaketa guztira, prest iritsi garela, ezta? Beti esaten da, naiz eta akaso orain arkeologiak beste gauza batzuk erakutsiko dizkigun, euskara oso berandu iritsi zela esate baterako idatzia izatera, ez? Mendetako atzerapenez. Nolabait erregistro berrien garairak, oin teknologia berria esaten diegun garai hauetara, munduko beste hizkuntzekin batera iritsi gara, eta hor egin dena eta egiten ari direna oso garrantzitsua da. Behintzat, tresneria korpusa prest dauzkagu, eta horrek erraztuko digu benetan, bai gizarte eragileen aldetik eta bai politikarien aldetik eta agintarien aldetik hartarako borondaterik badago, 22. mendera begira behar diren eremu guztietan euskara, euskaldunok eta euskaltzaleok toki honean egotea. Argi dago etorkizunean ere, eta dagoeneko heltzen ari direla erronka berriak, ez da, eta izango ditugula euskaldunok erronka berriak ere, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi kargoa hartu berritan, zer espero duzu hemendik aurrera? Egia esateko, nagoena da lehen 3 aste hauek pasatzeko sekulako gogoz, hala da, ez da, gaur egun komunikazioaren mundua halakoa da, eta
Iaia nik momentu honetan badaukate sentipena lanean hasi aurretik ari naizela hizketan, ez? Eta batzutan pentsatzen dut alferri hizketan ari ote naizen, ez? Orduan, benetan gogoa daukadana da, 3 aste hauek pasatzeko eta isileko lanari ekiteko, hain justu hau guztia ordenatzen. Eta berriro ere ideia bat jarri nahiko nuke. Ez da hutsetik hastea, baizik eta kontseiluak eta euskalgintzako askotariko eragileek lan asko daukate jada eginda, esango nuke noranzko bat jarrita dagoela. Esango nuke euskararen gaineko kezkan, diagnostikoan, inoiz baino bateratuago dagoela euskalgintza orotarikoa, esan nahi dut soziala, instituzioetakoa, bakoitzaren barruan sensibilitate diferenteak, eta dagokiguna da kezka konpartitzen badugu, diagnostikoa konpartitzen badugu, ahalik eta sendoen eta ahalik eta adostuen aurrera egitea. Baidurre Eskizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, sorte hon, bide honetan, eta eskerrik asko Ameka Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei benetan. Hurrengora arte. Hurrengora arte.